Egunon jainkoak, ongi etorri egibidean dugun saio berrira. Gure gotzainek etengabe eskatzen digute trafiko arazuetan erantzukizuna. San Cristobal gidarien zaindaria laster ospatuko dugu. Horregatik gaur errepidez arituko gara. Ni naiz bidea egia eta bizia dio jaunak. Bera izan dadila gure gidari eta bide lagun ona. Gizakiok herri ezberdinetan jaio gara, bakoitza bere bidetik dabil. Ta inoiz ez gaude egoera berean. Gure bihotzek senideak eta adiskideak bilatu nahi ditu beti. Garai digitalean ematen du dena posible dela, baina hor dira kilometroak benetakoak. Helmugara iritzi orduko luze ibili beharko dugu. Erlojuak orduak zehatz markatzen ditu, baina gogoak eta premiak estutzen gaituzte, eta hor datuz elementu nastaile guztiak, distantziak, ibilgailuak, gidariak, errepideak, presaka ibili beharra, eta denok batera aurrera eta atzera. Errepiderako pastoraltzak San Cristobal lagunduela, 60 urtez dagoeneko gogoan ditu ibilgailuen gidariak, oinez dabiltzanak eta bidaian doazenak. Bideak ez danak elkartu egiten gaitu. Irizpide nagusia eta bakarra giza erantzukizuna da. Errepidetako saltza ez da inolaz ere arina. Estatuan, 34 milioi pasatzu ibilgailu dira. Kamioi, furgoneta, autobus, turismo, motozikleta, traktore, erremolke eta abar. Euskal Herrian 2 milioi ibilgailu daude. Hauei gehitu egin behar zaie nazioarteko garraioa eta kanpoko turismoa. Bidaietan gizarte bizikidetza aberastu egiten da egia, ez da ezagutza berriak eta gizakien arteko loturak, atsedena eta aisialdi osasuntzua aurkitzeko aukera hobeak dira, egungo gizarte teknikoari hain beharrezko zaiona. Dena den, trafikoak argiak eta ilunak ditu. Gizakien bizitza eta osasuna eta ondasunak errepidean galdu daitezke. Ibilgailuen eta abiaduraren hazkunde progresiboak beldurra ematen digu, erantzukizuna aldi berean indartzen ez bada, bai autogidarien, bai oinezkoen artean. Abiadura muga gainditzea, seinaleak ez errespetatzea, ibilgailuen arteko segurtasun tarteari ez eustea, jokabide arruntak dira. Istripuen zergatiak asko dira, adibidez, arretarik eza, edo ibilgailuaren zainketa zabarra, edo baldintza txarretan gidatzea, alkola edo drogak hartzea, edo logurea, nekea. Jesusek dio, besteek zuei egitea nahi zenuketen guztia, egin zuek ere besteei. Horretan datza liburu santuek irakatzia. Munduaren aldaketa sakon eta azkarrak premia handiz eskatzen du ez dadila inor axola behi izan etika individualistaren aitzakiaz. Hori dio konzilioak. Badira ideiak eta ireki eta nobleak eduki, eta hala ere gizarteko premiez bat ere arduratuko ez balira bezala bizi direnak. Are gehiago, askok han eta hemen ez dituzte legeak eta gizarteko arauak aintzat hartzen. Ez dira gutxi, iruzur eta marruz, bidezko egin beharrak saihesten dituztenak. Beste batzuek, gutxietzi egiten dituzte gizarte bizitzarako zerbitza zenbait arau, esaterako osasuna zaintzeko ezarriak, edota zirkulazioko arautegia, eta ez dira konturatzen, zabarkeria horrek arriskuan jartzen duela beraien bizitza eta beste askorena. Erantzukizunak dio, eragindako kalteak konpontzeko betea beharra dagoela, eta horregatik aseguru baten beharra dela. Karitateak berekin darama asmo honez aritzea eta gizalegezko jokabidea. Zuhurtasunak, zuhurtzia tarte egokia eskatzen du, edozein kasutan gerta daitezken ezustekoak gainditzeko. Baina guazen berriro datuetara. Herri barruko hildakoak eta zauritu larriak
ehuneko handi bat oinezko makalenen eta ibilgailu komertzial eta astunen artean gertatu da. Kasu hauetan hildakoak, 3-tik 2, 65 urtetik gorakoak izan dira hildakoak. Merkataritza elektronikoa tartean dela, hirietan etxez etxeko banatzaileen ibilgailuek trafikoaren 25% eragiten dute. Istripuz hildako motor gidariei buruzko 4 urtetako ikerketa batek datu beldurgarria ematen du. Hildakuen 95% gizonezkoak. Eta kasuen erdian, ez da beste ibilgailurik egon tartean. Gidaritza izan da kontua, pentsatzekoa da. Telefono mugikorrak gidarien arreta desbideratzen du eta askotan heriotza dakar. Gehiegizko abiadurak heriotzak eragiten ditu. Errepide arruntetan, abiadurangatik, 4 aldiz heriotza gehiago dira, hiri barruan baino. Bide ezbeharren kostu soziala 66.000 milioi eurokoa da. Hau da, barne produktu gordinaren 0,5%. Badira, 70 urte, zientifikoek argitu zutela alkoholak errepidean heriotza dakarrela. Gogorra da hildakoen zifrak ikustea. Alkoholik gabe, Europan urtero 5.000 pertsona gutxiago hilko lirateke. Buka dezagun otoiz batekin, zuzendu itzazu jauna gure pausuak zeure maitasunaren bidetik. Gaixoen gana hurbil gaitezela, pake eta poza eramanez, zure etxera iritze bitartean. Jauna, bedeinka itzazu gidari guztiak lurrean, itsasoan eta airean. Eta libra itzazu arriskugarria den arinkeriatik. Kristobal Santua, otoiz gure alde. Ikusentzuleok, urrengo igandera arte, zintzo ibili. Agur.